Kaixo, ongi etorri 2025ko azken Teknopolisera. Aurtengo lanak bukatzeko dagoeneko tradizio bihurtzen ari den urteko albiste eta gertaera zientifiko garrantzitsuenen gure errepasoa egingo dugu. Saio oso gomendagarria, datozen eguberrietako bazkari eta afarietan ingurukoen erreferentzia zientifiko bihurtu nahi baduzue. Has gaitezen! Kaixo, Ana. Kaixo. Zer moduz, gaur etxean, ez da? Bai, hori da, bertatik bertara. Bueno, aitortuko dizut ikaragarri gustatzen zaidala zurekin urtearen errepasoa egitea, ez da? Urteroko tradizio edo bihurtu den saio hau. Bai. Bueno, pozgarria da berriro hemen egotia, eta gainera hori zuk esaten dezun bezala, hainbeste gai izaten dira urte batean, errepasoa egitean, esaten duzu, wow. Nonbaitetik hasi beharko dugu, ez da, nondik hasiko gara. Nik proposatuko dizut 2025 zientzia eta teknologia kuantikoaren nazioarteko urtea dela, horrekin hasiko gara. Zer iruditzen, kuantika, ez? Izpide izaten ari da. Hori da, nabaritu dugu hasieratik, batez ere azalpenak ematerakoan zer den kuantika eta, bueno, jendeari hain arrotza zaion hitz hori gerturatu nahian. Baina gero gainera gertatu dira aurten gauza batzuk, oraintxe bertan Nobel sariak banatu dira, eta fizikako arloan, kuantika zuzenean frogatu dutenak, gaina eskala handian, ez hain txikian, ez atomoen azpiko maila horretan, baizik eta ukitu daitezkeen gauzatan, haiei eman diete Nobel saria, orduan berriro kuantika modan jarri da, baina nik uste batez ere ezaguna egiten zaigu, Donostian inauguratu dalako IBM-ren ordenagailu kuantikoa. System 2. System 2 horrela, Quantum System 2 izena du, eta horrelako beste bi baizik ez daude munduan, bata Japonian eta bestea Estatu Batuetan orduan. Europan bakarra eta hemen izatea. Eta munduko potenteena hemen txebertan dugu, ez da? Bai. Ikaragarrizko, ez da, jakin-mina piztu du, ez da? Ordenagailua ikustera jendea joaten da, baina ez dakigu zer ekarriko duen, ez da? Aurreratu genezake? Zer ekarriko duen. Ezin dugu aurreratu zer ekarriko duen, eta hori badakit pixkat, dela trampa modura erantzutea, baina egia da, ezin dela jakin. Badakit erabiliko dutela, orain arte egin izan ez diren kalkuluak egiteko, eta seguru asko horrek ekarriko ditu aurrerapenak, maila askotan, eta arlo askotan, adibidez, botika berriak topatzeko edo tratamendu berriak, material berrietan, baina hori guztia ikusteko dago. Batez ere lagunduko du hori, orain arte egin ezin ziteken hori, azkarrago eta hobeto egiten. Bide berriak zabaltzea izango da, ez da? Inoiz baino gehiago. Hala ere, kuantika alde batera utzita zein esango zenuke 2025ko izan dela, 2025ko albiste zientifikorik aipagarriena? Albiste zientifiko baino gehiago da baita politiko-soziala, izan ere uste dut aipagarria dela Donald Trump gobernuan egoteak ekarri duena. Erabat baldintzatu du Estatu Batuetako zientzia, batez ere genero berdintasunari, etnia eta bestelako ezaugarrien berdintasuna bermatzen zuten edo horretara laguntzen zuten proiektu eta haietarako finanziazioa eta bertan bera utzi duelako, eta horrek eragin dio zientzia guztiari. Adibidez, medikuntzan egiten den zientziari. Eta horrekin batera, klima edo atmosfera, planetarekin zerikusia daukaten ikerketa guztiak ere, bertan bera utzi ditu. Tira, iazko errepasoan klima aldaketaz, klima larrialdiaz hitz egin genuen, oraindik ez da konpondu, ez da? Ez noski. Eta jarraitzen dugu horri buruz hitz egiten, uste dut gehien bat nabaritzen dena, batez ere alderdi soziala gehiago nabarmentzen dela eta gehiago hartzen dela kontuan, ezinbestekoa dela ekitatea edo justizia kontuan izatea, denoi ez digulako berdin eragiten, eta horren barruan,
egokitze neurriak eta garrantzia izaten hasi da, eta hor ere inbertitziak ze garrantzia daukan agerian gelditu dela. Eta gero bestetik ikusi da, aurten, asko aurreratu dela trantsizio energetikoan, batez ere energia berriztagarrietan edo Txinan esate baterako, inoiz baino energia berriztagarri gehiago instalatu da, eta sortu den elektrizitatearen ehunekoa gaur egun handiagoa da datorrena berriztagarrietatik, erregai fosiletatik baino. Horrek ez du esan nahi ordea, CO2 isuriak txikitu direnik ze kontsumoa handitu eginda. Orduan, hor argi itzala dauzkagu, baina egia da, aleginak ikusten ari gara. Klimaz aparte, krisi klimatikoaz gain, krisi ekosozial bat ere badugu, ez da? Bai, horregatik aipatu dut ez, klimarekin lotuta, ikusten da alderdi hori badagoela, eta horrekin lotuta bestelako faktoreak ere nola eragiten duten, eta hondakinak, ezate baterako, plastikoak. Hori da, ikaragarrizko arazoa daukagu, ez da, plastikoekin. Bai, eta ez da horre ere klimarekin bezala ez da lortzen, nahiko litzateke hori, izan zena Parisko akordioa pareko zerbait, itun bat, plastikoekin, eta gero betetzea. Baina, oraindik ez dira iritsi ez da sinatzera ere. eta 2025 mugarri izan behar zuen plastikoen gaineko legediari dagokionez. Asmo handiko helburu batekin abiatu genuen urtea, petrolio putzutik zabortegiraino, plastikoen biziziklo osoa kontrolatzeko legez loteslea izango zen lehen akordioa lortzea. Nazio Batuetako ingurumen asanbladak bultzatuta, plastikoen ituna ia 200 herrialdek sinatu behar zuten. Zirriborroak garrantzi handiko 3 neurri aurreikusten zituen eta gatazka handia sortu zuten. Garrantzitsuena eta polemikoena, plastiko berriaren ekoizpena nahita ez murriztea eta murrizpen hori zenbatzeko modukoa izatea. Horrez gain, plastikoen gehigarri toksikoak debekatzen zituen eta ontzi guztiak erraz berrerabili edo birzikla daitezkeela bermatzeko diseinu estandar globalak ezartzea jasotzen zuen. Zenbait negoziazio errondaren ondoren, akordioak porrot egin zuen. Porrot horrek ordea, ez ditu Euskal Herriko Unibertsitateko Ingeniaritza Fakultateko ikertzaileak ustekabean harrapatu. Alde batetik pena, deno gara munduko biztanleak ez, eta denoi interesatzen zaigu plastiko edo plastikoek eragiten duten hondamendia pixka bat ahalik eta alden heinean murriztea. Sorpresa esan genezake, baina ez da sorpresa bat. Azkeneko 3 bileretan ere, hor zebiltzanak esaten ari zirena zen, plastikoaren lobia eta petrolearen lobia oso fuerte zebilela. Akordioa sinatzeko oztoporik handiena, plastiko berrien ekoizpena murrizteko proposamena izan zen. Alde batetik, Europar Batasunak eta Kenia eta beste herrialde zaurgarri batzuen koalizioak lideratutako blokeak defendatzen zuen krisia geldiarazteko modu bakarra plastikoen ekoizpena jatorrian moztea zela. Bestetik, industria petrokimikoan interes handiak dituzten herrialdeek, hala nola Saudi Arabiak, Errusiak, Txinak eta Estatu Batuek, birziklapenean eta hondakinen kudeaketa hobetzean soilik jarri nahi zuten fokua. Europak hartu ditu neurri batzuk,
Eta neurri horiek ja ez dira izan zuzentarauak, ja izan dira legeak, 2030 urterako aplikatutak egon beharko luketen legeak dira, baina ez du horrela egin mundu mailak. Eta hori da arazo bat, gu Europan izan gaitezke oso zuzenak eta oso zintzo jokatu, baina beste herrialde askok ez badute egiten, ala nola Estatu Batuak, Txina, gaur egun petrolioaren industriarekin eta batez ere plastikoaren industriarekin oso erlazionatuta dauden herrialdeak, itun guzti hauek eta lege guzti hauek gutxirako balioko dute. Hemen zerbait globala bilatzen ari ginen. Teresa Karrantza Biomat ikerketa taldeko kidea da. Polimero naturalak garatzen dihardute, petroliotik eratorriak ez diren plastikoak fabrikatzeko. Elikagai industriako azpiproduktuak erabiltzen dituzte horretarako. Kasu honetan, gaztagintzatik lortutako gazura hautatu dute lehen gai gisa. Gazura hondakin kutsatzaile bat da eta bigarren bizitza bat eman nahi diote. Abantaila nagusia da, gazurak proteina asko dituela eta proteina horiek baliatzen dituzte bioplastikozko filmak egiteko. Proteina hauts zuriak pixatu ondoren, makina honetan prozesatzen dituzte. Presio eta temperatura egokiak ezarri eta denbora gutxian xafla garden hauek eskuratzen dituzte. Plastikoa imitatzen duen material biodegradagarria da, zaborrontzi organikora joan daiteke eta zirkulartasuna muturreraino eraman ezkero, gazta bera ontziratzeko balio dezake. Bioplastiko hauek guztiz funtzionalak eta baliagarriak dira. Fabrikazio prozesuetako batzuk eskalagarriak direla ikusi dute gainera, eta elikagaien industriak urte gutxi batzuk barru horrelakoen beharra izango du. Oraingoz ordea ezin dute ohiko plastikoen prezioarekin konpetitu. Gaur egun oraindik petroliotik eratorrita daude materialak askoz ere merkeagoak dira. Ez lukete izan beharko, eta horrek azkenean hori da bilatzen zuen aitunak ere bai, ez? Goazen benetan kutsadura horri prezio bat jartzera, ze kutsadura denok pairatzen dugun gauza bada. Prezio horiek aldatzen diren momentuan ikusiko ditugu merkatuan. Ze funtzionalki oso ondo funtzionatzen dute, eta degradagarriak dira. Larrutik lortutako kolagenoa ere erabiltzen dute biomaterialak sortzeko. Handik gelatina moduko bat eskuratzen dute eta biomedikuntzan erabili daitezkeen aldamioak sortzen dituzte. 3D inprimagailu honetan ekoizten dituzte, material biodegradagarriz egindako tintak erabiliz. Mintzak eta esponjak ere egiten dituzte, uretako metal astunak xurgatzeko, eta bateria barruko material desberdinak banatzen dituzten mintzak ere bai, gutxiago kutsatu dezaten. 2025ak sinatu gabeko itunaren albiste txarra utzi badigu ere, ikerketa zientifikoak aurrera darrai mundu jasangarriago baterantz. Superbakterio plastiko jaleak existitzen dira? Orain bai. Amaitzen ari den urte honetan bioteknologiak aurrerapen historiko bat egin du. Texaseko unibertsitateak gidatutako ikerketa talde batek PET plastikoa abiadura errekorrean eta giro temperaturan deskonposatzeko gai den superbakterio bat sortu du. 2016an zientzialari japoniar batzuek Ideonella sakaiensis bakterioa aurkitu zuten birziklatze planta batean. PET plastikoz elikatzeko evoluzionatu zuela ikusi zuten eta horretarako petasa deritzon entzima bat askatzen zuela. Ingeniaritza genetikoko eta ikasketa automatikoko teknikak erabili dituzte entzima horren egitura aldatzeko, asko azkarrago eta temperatura baxuagoan lan egin dezan. Eta hori, merkeagoa eta eraginkorragoa da birziklapen industriarentzat. Aurkikuntza horrek atea zabaldu dio PET plastikoen biobirziklapenari, baina plastikoen arazoaren konponbidea ezinbestean haien erabilera murriztea handatza.
espaziora begira jarriko gara, Ana? Bai, mesedez, bakizu zenbat gustatzen zaidan, guazen. Albiste honak datoz, Teknopolisen erakutsi genuen Bera Rubin behatokia martxan jarri delako aurten, irudi ikusgarriak ari dira iristen, Txile aldetik. Ba, egia esan, neuri iluzio izugarria egin dira martxan jartziak, ja aspaldi ari ziren iragartzen, eta, bueno, zelekutan da, ikusgarria da. Ba, adibidez, hain xea da eta hainbeste argazki ateratzen ditu, mugitzen ari diren objektuak eta haiei jarraipena egiteko egokia dela. Eta orain arte, behin bakarrik harrapatzen zirenak, orain mugimenduan ikus daitezke. Eta horretaz aparte, ikusten ez den hori, materia iluna behatzea, lortzea espero dute honi esker. Eta hain justu horregati dauka izena. Bera Rubin, izan ere, ez dakit behategi hau martxan jartzeak zor bat kitatzen duen Bera Florence Cooper Rubinekin, ez da? Gogoratuko dugu nortzen. Bai, bueno, izan zen, joan den mendeko astronomo garrantzitsuenetako bat hain justu, aurre ikusi zuelako, lehen aldiz, bazegoela zerbait, ikusten ez genuena, baina bazeukana masa, eta eragiten zuela beste zeruko objektuen mugimenduan. Eta horri, materia iluna deitu zitzaion. Eta, bueno, borroka handia egin behar izan zuen emakume izan da, utzi ez zaioten lana egiten behatokitan. Adibidez, Palomar behatokian bera izan zen lehenengo emakumezkoa, eta horretarako aitzaki modura jarri zioten gizonezkoen komuna bakarri zeudela eta ez emakumezkoena, emakume baten itxura jarri zuen komun gainean, eta horrelako bazeukan bera, ez? Zientzialari handi ezari garela, aurten joan zaigun beste bat, Jane Goodall da, ez da? Primateetan aditua zen emakumezkoa. Gehien bat ezagutzen da horregatik, ez? Behatu zituelako txinpantzeak eta lehenengoa izan zen proposatuz evoluzioan oso gertukoa genituela eta ordura arte gizakiontzat hartzen genituen ezaugarria guretzat propiotzat eta bereizten gintuztela gainerako animaliatatik, berak frogatu zuen, bazeudela portaera horiek txinpantzetan ere, bai, adibidez, eta hori ikusi zuen, behatuz besterik gabe, baina horretarako, noski, ariketa izugarria egin behar izan zuen, gure antropozentrismo horretatik ateratzeko. Zientzialari handiak aipatu ditugu, espazioan ibili gara, baina jaitsi gaitezen lurrera, edo lurpera behar bada, ez da, arkeologiaren arloan hori ere gustatzen zaizulako. Bai, asko gustatzen zait. Aurkikuntza, dena gustatzen zaizu zuri? Ja, hori ere. Zer aurkikuntza aipatuko zenuke? Ezakin, polita izan zen adibidez, jakitea dragoi gizakia edo, izen bat baino gehiago zeuzkan, eta ordura arte kokatu gabe zeukaten evoluzioan garezur bat Txinan aurkitutakoa, ze espezietakoa izango zen, bai, bazen hor misterio bat, eta argitu zuten eta ikusi zuten Denisobarra zela. Beraz, ja ezagunagoa egiten zaigu, eta Txinatik ja hurbildu pixkat. Eta hemen ja gertura etorrita, mendaron topatu zituzten margo batzuk, paleolito garaikoa, bukatu gabekoak edo denalakoa, baina arteak beti dauka lilura pizteko ezakit gaitasun hori, ez da? Eta gero, ez da artistikoa, baina teknologia da, eta hori aipatu egin beharko da. Arkeologian ikusi zuten, tresna batzuk etzekitenak ze animalia ezurrekin edo pentsatzen zuten eginda zeudela behar bada adarrekin eta zer, eta azkenen ikusi dute baleen ezurrekin daudela eginak, eta hori da lehenengo aldia ikusi dutena, baleak, eta baleen ezurrak horretarako erabiltzen zituztela. Historia aurrean, pertsonek itsasoarekin harreman zuzena zutela baieztatu da aurten. Eremu Franko Kantauriarrean, balea ezurrez egindako hainbat eta hainbat tresna identifikatu ondoren. Akitania eta Asturias artean dauden historia aurreko 30 aztarnategitan aurkitutako materialak aztertu dituzte, eta horien bidez jakin dute arkeologoek duela 20.000 eta 14.000 urte bitartean, Madalen aldian, balea ezurrekin tresnak egiten zituztela.
behin hartuta balezurrak ere erabiltzen zirela horrelako tresnak egiteko. Azken urte hauetan aurkitu ditugun guztiak, analizatu eta argitaratu ditugu. Eta modu sistematiko batian, orain arte, artikulua argitaratu arte, ezagutu diran, aurkitu diran guztiak, aztertu direla, eta gainera, sakon aztertu direla. Eta, ateran ondorioa oso trinkoa da. Ez da kasu espezifiko bat. Madalen aldian armen teknologia asko hasi zen. Hala, aztarnategietan aurkitu dira orein eta elur oreinen ezurrez egindako arpoiak, punta txikiak eta handiak eta bestelako tresnak. Baina horrez gain, badira orein adarren morfologiarekin bat ez datozen beste pieza batzuk, eta hain zuzen, horiek dira balea ezurra erabiliz egindakoak. Orain arrunta baten adarra ikusten duzu barruan edaukala ehun esponjosoa eta kanpotikan trinkoa. Eta egiten diran piezatan ere bai, normalien aprobetxatu egiten da bereziki alderdi trinkoa, esfortzu mekanikoak eusteko beti alderdi trinkoa, puntan eta oinarrian, baina nola honek lodira gutxi daukan, beti juten da proportzio esponjoso bat neurri batean abestean. Elur oreinak aldiz, antzeko egitura dauka, baina kasu honetan alderdi esponjosoa askoz konpaktuagoa da. Hemen aurkitzen dituzu pieza batzuk, non oso potoloak diran, kalibrean handigua, eta gainera oso uniformea. 170 piezen artean, balea arrunta, kaxalotea, balea grisa, balea urdina, mazopa eta euskal balea edo Groenlandiako balea izan daitekeena identifikatu dira. Gaur egungo teknika analitikoek aukera eman dute hezur horiek identifikatzeko. Karbono 14aren teknikaren bidez, piezen antzinatasuna zehaztu dute eta masa espektrometria eta isotopoen analisia baliatu dituzte espezieak identifikatzeko. Gaur egunez hemen ezagutzen ditugunak, baino gehiago daude. Biologian aldetikan horrek esan nahi du, garai hartako itsasoak aberatsagoak zirela, urrotzagoak. Itsasugaztunen lehorreratzeak gaur egun ez dira arraroak eta garai hartan ere ez ziren izango. Identifikatutako espezieek hori pentsarazten dute. Beraz, lehorreratutako animalien gorpuak guztiz aprobetxatzen zituztela uste dute ikertzaileek eta haien haragia, gantza, larrua zein hezurrak erabiltzen zituztela. Bale espezie desberdinak ustetu izanak, bai albiditzen du pixkat bi aukerak zabaltzea. Bata eskeletuak edo hildako animaliak aprobetxatu egiten zituztela, eta beste batzutan ez itsasora sartu gabe, baina bai pixkat lehorreratutako animaliak hil aurretik laguntzatxo bat eman aprobetxatzeko. Balea ezurrez egindako tresnek Madalen aldian bizi ziren komunitateek garatutako teknologiaren berri emateaz gain, garai hartako ekosistemari eta ingurumenari buruzko informazio baliotsua eskaintzen dute. 20.000 urte atzera eginda, Bizkaiko golkoa irudikatzeko aukera paregabea ematen dute. Ana, hitz egin dezagun orain osasunaz. Duela gutxi Teknopolisen gaixotasun emergentei buruz hitz egin genuen, eta aurtengo berria izan da, adibidez, Hendaian lehen txikungunya kasu autoktonoa detektatu antzeman dutela, ezta? Hori garrantzitsua da, ezta? Jauzi hori. Bai, ari gara ikusten, urtetik urtera nola gero eta gertuago dauden gaixotasun batzuk, lehen tropikoetara edo mugatzen zirenak. Batetik, klima aldatzen ari delako, berotze globala dela eta, baina bestetik baita gu geu mugitzen garelako eta garraioarekin ere leku batetik bestera garraiatzen ditugulako beste bektore lana egiten duten intsektual esate baterako. Bada kontzeptu bat, osasun bakarrarena, ez da? Askotan aipatzen da, baina ez dakit zenbateraino izaten den kontuan horrelako arazoei aurre egiteko. Bai, garbi dago eta aspalditik ari dira esaten estrategia hori, osasun bakarraren estrategia dela bakarra
edo behintzat eraginkorrena aurre egiteko horrelakoei eta da kontuan hartzea ingurumenaren, animalien eta gizakion osasuna dena bat balitz bezala. Azkenean ingurumenak berak eta ingurumena zaintzeak jartzen dizkielako esiak gero animalietara transmititzeko eta haiengandik gugana edo zuzenean ingurumenetik gizakiotara. Bueno, Ana, osasunaren arloko albiste on bat emaidazu, mesedez, seguru irakurri duzula, ez dakit aurrerapen mediko harrigarriren baten berria. Jo, egia esan, asko, desente izan dira, eta hola aipatzeko, orain arte oso urrutikoak ikusten genituen, terapia genikoak eta hasi direla ja aplikatzen, baina hola behar badaiak gertuago eta laizter, klinikara irits daitekeen aurrerapenetakoa da, itxutasun mota bat, ikusmen galera mota bat, hori konpontzeko, begi barruko implante txikitxo bat egiten den bezala, ez dakit, kataratak eta operatzen direnean batzutan sartzen da, gailuren bat edo. Izango litzateke hori, gailu txiki bat, horrekin batera konektatuta betaurreko batzuk, realitate areagotua daukatenak, eta mugikor baten neurriko ordenagailu bat. Eta horrekin iritsi dira, endekapen makularra daukaten pertsona batzuk irakurtzeko gai izatera. Tira, gauza asko aipatu gabe utzi ditugu, baina hauek izan dira, gure ustez, 2025ko gertakari zientifikorik garrantzitsuenak. Begiratuko dugu pixka bat aurrera, 2026an zer gertatuko den, adibidez, esan dugu, 2025 kuantikaren urtea izan dela, zeren urte, nazioarteko urtea izango da, 2026a. Igual ez da, hain ikusgarria hola kuantika esatia bezala, ez zaigu ahoa betetzen, baina larren nazioarteko urtia izango da, eta badaukate igual jende asko espero ez ditun bestelako funtzioak eta ekosistematan oso garrantzitsuak gaur egun. Adibidez, sute erraldoi hauei eta aurre egiteko, funtzio garrantzitsua daukate, eta justu horri buruz, Eluiar aldizkarian atera dugu erreportaje zabal bat, abenduko zenbaki honetan, eta datorren urtean ere hitz egingo da horri buruz, baina, ja aurreratzen dizuegu ze garrantzia daukaten. Irakurriko dugu, 2026an eklipsia izango dugu. Ezta, hori bai izango dela gertakari zientifiko, harrigarria, ikusgarria. Izango da zientifikoa, baina izango da baitaren, nik uste dut, hori oso gauza, pertsonalki ere eragiten. Bizitzeko modukoa. Bizitzeko modukoa, zalantzarik gabe espero dut danok izatea ja erosita. Betaurreko bereziak ondo besteko begia, garrantzitsua delako, eta gero behar bada, agortu egingo direla, edo asko gareztuko direla ere aurrikusi dezakegu, beraz? Hortxe Anaren aholkua, 2026erako. Tira, Ana, eskerrik asko, beti bezala plazer bat izan da, urteko azken saioa zurekin egitea. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei benetan. Gaurko saioarekin amaitutzat emango ditugu, aurtengo lanak. 2025ko uzta oparoan denetarek izan dugu. Etorkizunean jango duguna, non eta nola ekoiztuko den ezagutu dugu. Otsoaren atzetik ibili gara, Arabako mendialdean. Medikuntzak eta teknologiak bat egiten dutenean, zer lortu daitekeen erakutsi dizuegu. Adibidez, berriro ibiltzen ikasi. Edo teknika ez inbasibo baten bidez, eskuetako dardara kendu Parkinsona duen gaixo bati. Bilboko portuan barrena ibili gara, eta handik gertu erraldoi hitzaren beste adiera bat ezagutu dugu. Gurpilak nola egiten diren ikusi dugu, eta haien biribiltasuna azarago joan gara. Munduko teleskopio aurreratuenek gurean egindako elementuak dituztela ere jakin dugu, eta zer ikusteko gai diren erakutsi dizuegu. 11 eduki, kolore eta mota askotakoak, zein baino zein ikusgarriagoa, harrigarriagoa eta dibulgatzaileagoa, nola ez.
bizitako momentu gogoangarriak oroitzea ez da urtea bukatzeko ohitura txarra. Beti ere, datorrena hobea izango denaren itxaropenarekin. Hori xiopa dizuegu zuei denei. Datorren urtera arte, agur!